Gaur egungo ulia ez da duela urte batzuk genuen ulia. Ez dakit badakizuen, baina duela urte batzuk ulia atrakzio parke bat zen. Jendea ez hemen dira joaten ibilaldi bat egiteko helburuarekin. Atrakzio parkean dirua gastatzeko helburuarekin baizik. Gainera, funikularra zegoen. Ate horreta hasieratik ulia goraino igotzen zena. Uliara igo izanez gero, jakingo duzu ez dagoela ez funikularrik ez atrakzio parkerik orain. Gainera, beste gauza asko aldatu dira, baina aldatu ez den gauza bat landareak dira. Egia da, milaka landare duela munduan zehar, baina gaurkoan, hainbat donostiarrok, ulian agertzen diren 3 sendabelarrei buruz hitz egingo digute. Kaixo, ni Landero Lasagasti naiz, Krosen bizi naiz, eta askotan uliara etortzen naiz, deskonektatzera, kirola egitera, nire gauzetan pentsatzera, eta esan diate badagoela landare oso famatu bat, Ekisetum edo Azeribuztana deitzen dela, eta badakit bi zurtoinez osatuta dagoela, zati bat antzua eta bestea emankorra. Emankorra neguan eta udaberri hasieran hazten da, eta bukaeran buru modukoa du. Eta antzu aldiz, emankorra hiltzen denean hazten da, hau da udaran. Azeribuztana duen mamia sendagai moduan erabil daiteke. Azkenean guretzat edo landarentzat. Mami horrek obesitatea tratatu dezake, mineralizatzaile moduan jokatzen du, orduan horrek esan nahi du, anemia tratatu edo egin daitekela, eta azkenik gernu hodiak garbitu eta odola berritu dezake. Ni Alboian naiz, Grosen bizi den pertsona bat, eta uliara asko nator estresatuan nagonean, bai kirolaren gatik edo bai ikasketen gatik estresatzen naizenean hona nator ibilaldi bat egitera aldu danean, eta ulia nahiko gustatzen zait eta nahiko ibiltzen naiz hemen. Landare bat nabarmendu beharko manu Potentilla reptansis dago zen edo zaingorri bosgorri landarea. Nahiko politero ditzean sendabelar bat da. Sendabelarra nahiko ugaria da munduan zehar, egia da tokiezetan bizi bar dela, baina ez du ur askorik, ez eguzki askorik behar, eta landua ez dagoen tokietan, adibidez, hemen errepide ertzetan egon daiteke, eta orduan oso ugaria izan ohi da. Esan dizudan bezala, zaingorri bosgorri landarea errepide ondoetan eta bar egoten da, zainduak ez dauden tokietan batez ere. Esan dean bezala sendabelar bat da, eta orduan buruko minak maiz balin badituzu hau erabili daiteke, gainera ultzera garbiketarako erabiltzen da, eta diarrea tratamenduan ari bazara, hau ere oso erabilgarria izan daiteke. Gainera, ongarri bezala erabili daiteke, eta hala ere ematen duzet, baina hau jan egin daiteke, eta nola jan daiteke, adibidez, entxalada batean edo pure batean oso ondo etortzen da, C vitamina handia du. Covid dela eta bideo-etxetik grabatzea behartuta nago. Lehen, konfinatuta ez negonean nire lagunekin maiz juten nintzen Ulia mendiara bertako landareak ikustea, eta nire gustokoena Erramoa da. Ereinotza izenez ere ezaguna. Erramoa 10 eta 12 metroko altuerara iritsi daitekeen zuhaitz landarea da. Enbor zuzen eta leuna du, gris kolorekoa. Landare hau kostaldeko zonalde eze eta itzaltsuetan aurkitu daiteke, eta Euskal Herrian zehazki isurialde Atlantikoan, basomistoetan eta azaldietan aurki daiteke. Eta landare honen klima naturala klima mediterranea da. Erabilerari dagokionez ereinotza sendabelarra da, hostoa gosearen pizgarria baita. Horrez gain munduko hainbat tokietan fruitutik ateratako olioa inflamazioa tratatzeko erabiltzen da. Baina landare honen erabilera nagusia sukalderizan da. Hosto hauek kondimentu bezala erabiltzen dira hainbat janarietan. Hala nola, gixatuetan, haragietan, arrainetan, eta Italian, adibidez, fruitua likorak egiteko erabiltzen da.